gehiago, zaren azarelako utxez bakar bat gehiago. Nagusitu zaitez, zeure leku jaba duzu, bermatu lotu, biatu aurki gezahatzu. Zure kabia hortituz, izmerketa txiro ezar, azen eman buruari, ez dinori zauri beti, jakin zuloan topatzen, bernetik ateratzen, zeharka itzulikaga, rasika. Isuntza A, 3-24-71. Sierven A, 3-36-08. Undarru A, 2-47-73. Undarru C, 3-14-11. Mundaka, 3-36-36. Ondaru B, 3-05-69.
Amaierako denbora Kaiku lau 06 hogeita sei 406 26 El ancho bebé Iru hogeita mabi Iru hogeita maelau 332 74 Luchana Iu hogeita bi hogeita bat 322 21 Ondarru Iru berrogeita mabost Iru hogeita lau 355 64 Sierrena lau 0 bat Larogeita iru 401 83 Eta kaiku Iru berrogeita mabi hogeita mairu 352 33 Jaiota, euskaldun bihurtzen gara Erazten desot, katatzen desot Bihurtzean eramaten zaitut Zu euskara, nik euskaraz Bihurt batera, bihurt gara Batzuetan bai, batzuetan Erakutsi dit bizitzak Zu euskara, nik euskaraz Bihurt batera, bihurt gara Maite, badakit nire errua Izan dela eta izango da Baina horrelakoa naz Erazten desot, kantatzen desot Bihatzean eramaten zaitut Zu euskara, nik euskaraz Bihon batera, bihan gara Batzuetan bai, batzuetan Erakutsi dit bizitzak Zu euskara, nik euskaraz Bihon batera, bihan gara Azkeneko txandako demorak Izuntza, iru, berroitari, 08 Mundaka, iru, amazazpi, berroita iru Iru segunduko penalizazioa izan du palak jotzagatik
Alkote, Iru, Amasei, Emesortzi, 3, 16, 18. Ondarru B, Iru, Amasazpi, Larogei, 3, 17, 80. Ondarru A, Iru, Amar, Berruitamairu, 3, 10, 53. El Anchove A, Iru, Obitamados, Iru, Obitasortzi, 3, 35, 68.